Bi arima aurkitzen direnean, denbora luzean jendartean elkar bilatu nahian ibili ondoren, elkar ulertzen eta maitatzen den bikotea direla erakusten dutenean, hitz batean urkoak direnean, batasun garden eta garbi bat sortzen da, lurrean hasi eta zeruan irauten duen bat egitea. Batasun hori, maitasun hori, benetako maitasuna, gizon eta emakume gutxik lor dezaketena.